Urtebete pasada jada egun batetik bestera, eta virus bat medio, egoera honetatik, beste honetara igaro ginela. Asko eta asko lehen aldiz gure bizitzan etxean konfinatu gintuzten. Garai beretsuan ohartu ziren osasun adituak, baita administrazioa ere, maskaren beharra uste baina handiagoa izango zela. Mundu osoko agintariek bat-batean maskarak erosteari ekin zioten eta ekoizpena handitzeko agindu zuten. Gurera ere iritsi zen maskaren beharra eta horrekin batera, teknikak, Euskadiko lanbide heziketako ikerketa aplikatuko zentroak, erronka handi bat hartu zuen bere gain. Teknikan ikerkuntza eta berrikuntza aplikatu egiten dugu lanbide heziketarako, eta behar bateri aurre egin behar genion, pandemia batean aurrean ginioden, eta momentu horretan sanitarioak ere ez zuten maskara kirurgikorik, ez. Ikasle, irakasle eta ikertzaileak Eusko Jaurlaritzatik etorri zitzaien enkarguari aurre egiteko lanean hasi ziren. Eta urtebete geroago, maskarak ikertu, diseinatu eta produzitzeko ehungintza laborategi bat dute martxan. Prozesua luzea izan da, eta asko ikasi dute presaz betetako hasierako garai haietatik ona. Bueno, alderentzizko ingenieritza egin genuen, eta hola hasi ginen, ez? Maskara bat hartu, edo zein merkaturatzen den maskara kirurgiko bat, ikusten hasi ginen, barruan zertzeokan, ez? Entonces, al despegarla, nos dimos irekitzean, hiru geruza osatuta zegoela konturatu ginen. Bata kanpokoa, urdina, bitartekoa, iragazkia, eta barnekoa. Interior. Nos dimos cuenta, euna ez den euna esaten dioguna zela konturatu ginen. Ohiko zuntzen aldean oso material desberdina. Material textil. Hasieran, maskaren barrualdea ikertzeko zuten modu bakarra, mikroskopio optikoak erabiltzea zen. Mikroskopia gelan ohartu ziren, eun hauek zituzten propietateez eta berezitasunez. Vemos que efectivamente los materiales textiles... Zuntzak oso poro handiak ditu eta gainera geruza bakarra du. Maskaretarako materialak berriz, nahasmasean dauden arizpiez osatuta daude. Arizpiak modu desordenatuan lortzen dira. Eta geruzak termozigilatu egiten dira. Formando capas, esas capas se termosellan. Material hori eskuratzea oso zaila zenez, erronka antzeko produktu bat hemen bertan bilatzea zen. Teknikaren sarea ezinbestekoa izan zen proiektua martxan jartzeko. Debido a la relación que tenemos... Lanbide heziketako ikastetxeek enpresekin duten harremana dela eta gogoratu ginen bazela amezketan enpresa bat, Aralar paper fabrika. Eta han, komunetik bera bota daitezkeen paper zapiak egiten zituen makina bat zutela. Aralar enpresaren materialak zuretik lortutako zelulosa zuen osagai nagusi. Maskaren iragazki gisa ere erabiltzitekeelakoan, probak egiteari ekin zioten. Hainbat prototipo ere egin zituzten. Este es un resumen de todo el trabajo que hemos realizado. Orain arte egin dugun lan guztiaren laburpena da hau. Hainbat material aztertzen hasi ginen maskararen iragazkia ekoizteko. Ha habido un montón de ensayo y error. Saiakuntza eta errore pila bat izan da. Hau ez da ondo ateratzen lehenengoan, hau ikerketa da. Azkenean lortu genuen ordea hasierako enkargua. Bi erre motako maskara kirurgikoak egitea. Iragazkia lortu genuen, eta horri esker, Bergarako Wolfratex fabrika 28 milioi maskara ekoizten ari da hilero. Está fabricando ya 28 millones de mascarillas al mes. Bidean 11 prototipo eta proba egin dituzte ehungintza laborategi honetan. Eta sortu dituzten maskara guztiek ezaugarri bat dute komunean, jasangarritasuna. Bene-benetan gure helburua hori da. Hartu dugun amaldurra hau, gure ondokoei ere bai, balik eta hobekien uztea, ez?
ze ez da erentzi bat, ba, maileguan utzi digute zerbait eta bueltatu barra dugu. Gainerako produktu guztietara ere zabaldu dute jasangarri izatearen helburua. Ospitaleetako langileentzat prestatu dituzten bata, txano eta eskularruak ere biodegradagarriak dira. Maskara gardenak edo sare itxurako maskara eraginkorrak sortzeko ere lanean ari dira. Baina ez da erraza, gaur egun oso maskara garden gutxik lortu dute homologazioa. Proiektu honetan, teknikan hainbat arlo eta kolektiboren lana bateratzea lortu dute. Ikerketa eta berrikuntza lan horri aplikazio eta zentzua emanez. Materialak aztertu ditugu, ikerkuntza hori egin dugu, ikerkuntza aplikatua gainera egin dugu, eta gaur egun bai teknikan eta bai ikastetxekin batera egin dugun elkarlanaren ezagutza hori enpresara zuzendu da. Maskara batek merkaturatzeko baliagarria dela egiaztatu behar du. Homologazioa lortzeko, hiru test edo entsegu motak gainditu behar ditu. Arnasgarritasunarena, zipristinen aurkako erresistentziarena eta bakterioen aurrean duen efizientziarena. Entsegu horietan ateratako emaitzen arabera, maskara sailkatu egiten da. Segun eta test horietan ze kalifikazio edo ze nota ateratzen duzun, ez? Maskara kirurgikoak sailkatzen dira bi R motakoak, bi motakoak eta bat motakoak. Estatu mailan laborategi akreditatu bakarra dago. Teknikaren nahia homologazio prozesu hori Euskadin bertan egitea da eta bide horri ekin diote. Horretarako punta-puntako gailuak erosi dituzte. Guk hemen egiten duguna da lehendabiziko validazioa. Ze laborategi akreditatu bat izateko epe luzerako bide bat izaten da eta Estatu Espainiarren daukagun enak entitateak ematen dizu azkenean akreditazio hori, ez? Lehenengo gauza egin behar deguna da ehungintzako laginak egokitu. Hau da, temperatura batean jarri behar dugu eta hezitasuna ere. Orduan hemen sartzen dira maskaria guztiak, gutxienez eman behar dutean barruan 4 ordu, eta gero behin egokitu ondoren ja az gaitezen frogaekin. Hau da, arnaiz gaitasuna neurtzeko. Normalean hemen hartzen dugu maskaria bat, eta 5 alde ezberdinetan neurtu behar ditugu zein da presioa. Hemen egiten dana da putz egiten du airea eta hemen aldetikan neurtzen du zenbat ateratzen den. Orduan, zenbat eta gutxiago izan, orduan hobeto gu arnasteko. Orain ikusi duguna izan da odol zipristenikiko erresistentzia froga. Eta froga hau egiten da ikusteko ia maskaria kirurgikoak bi erre izan daitezkeen. Orduan egiten duguna da maskariak hartzen ditugu eta jartzen dugu kanularen aurrera begira jartzen da kanpoko partea, maskariaren kanpoko partea. Doan hemen kokatu egiten da, izten da eta gero egiten duena makina da volumen zehatz bat igorri, abiadura zehatz batean. Abiadura horrek egiten duena da kopiatu odol kapilaretan daukagun abiadura. Maitza ona edo txarra den ikusteko egiten duguna da begiratu froga egin eta 10 segundu barruan ia beste aldera pasatu egiten den odola. Orduan, batzutan ikusi daitekenez zeozer pasa dela egiten dena da frogatu ia kotoi bat zikindu egiten den edo ez. Zikintzen bada maskarilla ez du balio eta zikintzen ez bada orduan froga pasatu egin du. Erabiltzen den produktua da odol sintetikoa, kasu honetan daukagun pote hau erosi egin dugu, baina egin daiteke eta da konposatu bat, daukana dentsitatea ematen dion reaktibo bat eta kolorante bat. Eta orduan egiten duena da imitatu gure odolaren tentsio superfiziala. Hirugarren probak bakterioen aurrean maskarak duen efizientzia neurtzen du. Entsegu hau 24 ordu lehenago hasten da. Staphylococcus aureus bakterio multzo bat prestatu eta inokulatu behar izaten baita gailu honetan sartzeko. Eta honek egiten duena da,
jarten da maskarilla bat, musuko bat jarten da makinan, eta simulatzen dau guk zegiterakoan sortzen ditugun mikrotantakak. Eta orduan makina honek egiten dauna da, listu mikrotantakak bota maskariaren aurka, eta ikusiten dau maskariak zeintzuk iragazten dituen eta zeintzuk ez. Odi hauetatik jaurtitzen dira bakterioak, eta beheko parteko kateko inpaktatzaileetara iristen dira. Helburua, ahalik eta bakterio gehien lehen geruzan geratzea da, eta beheko geruzetara ez igarotzea. Proba honen emaitzak 24 ordu geroago jakiten dira. Denbora gehien behar duen proba da hirugarren hau, eta honen ostean, maskaren efizientzia neurtzeko moduan dira. Teknikako ehungintza laborategian argi dute hori guztia. Bide emankor eta luze baten hasiera besterik ez dela. Abia puntua maskarekin egin dugu, baina bai material dispersagarriak, bai material inpaktu gutxi duten material eta prozesuak ere hobetu behar ditugu, eta leno aipatu dugun jasangarritasunaren aldeko apostuaren inguruan, ba ehungintzak lan oparoa dauka eta lan benetan berritzailea eta erakargarria.